Motorzaleen ekimenez sortu da gaur Bermeon egiten ari diren jaialdi solidarioa. Lotu gintzezan apurtxoet batzar baten, dana komentazioen laguntza moduen baso zer egitea. Egun osoan zehar Bermeoko rock taldeen kontzertuak izango dira herriko hainbat lekutan. Tabernetan berriz, pintxo solidarioak euro baten truke. Lortuko dan dirue, afektauentzako emoti. Goiko plaza da jaiaren erdigunea, goizeko 10etan iritsi dira lehen motorrak eta orduak pasa ahala betetzen joan da. Musika, janedana eta baita belatzarraparien erakustaldia ere. Eskuba botal bat udanen artien eta fondo batzuk batu, hori zela ondukotzako. Aunkezea 20 zentimetro altzaten badu etzea, 20 zentimetro gorantza joango da. Jende handana behar duenari laguntzeko prest. Goizi ondo organizeta politxo. Bakizamezek deskalabro pasadan. Gentiri lagundu aldan guztize, da gehiago. Kotxa beran partetik zeusere min bidaui eta lagundu gentiri. Denbora txarregaz da bizta, apurre lagundu inberda. Sutearengatik kaltetuak pozik elkartasun keinu guztiekin. Honek iniziatibek etzen dozkuie, esaten da moduen una inyección de moral, porque gente ente total ondo konportaten da. Arratsaldeko 8 arte iraungo du jaiak, ordura arte bada, nahi duenak denbora du Bermeora hurbildu eta bere laguntza alea uzteko.